Biarritz Olimpik taldeko gazteek eta hegoaldeko hainbat klubek elkarlana hasi dute Cristian Amorena Saratarrak sustatu duen proiektua. Gaurko saioan beraiekin egongo gara eta Ainitze Monjolosera ere joko dugu. Pascal Irigoyenek bere bigarren lana Xak izenekoa plazaratu baitu 6 kanta orotara pop folk estiloan. Asteburuan izango dugu lehen aldiz holtza gainean ikusteko parada. Arratsaldeon ikusentzuleo, larumatean Zaldibian eta igandean Pagolan izango dugu beraiek holtzan lehen aldiz ikusi eta entzuteko aukera. Beraiekin egongo gara jarraian, baina lehenik esan bezala errutbia hemen Miarritzen hasita Nerea Olasoren eskutik, ez galdu. Biarritz Olimpikeko formakuntza zentroak elkarlan bat abiatu du Euskal Herriko beste errugbi talde batzurekin. Cristian Amorenak martxan jarri duen proiektua. Saratarrak Beon jokatu izan zuen Gazetan eta ostean, hegoaldean bizitzelarik Hernaniko klubean ere entrenatzaile izan zen, baita Gipuzkoako selekzioan ere besteak beste. Duela urte betetik, Biarritz Olimpikeko 18 urtetik beherakoen entrenatzailea da, helburu garbi batekin. Lotura egitea ipar eta hegoartean eta jokalariak nasiz bi aldeetan. Proiektu horren helburua da zubilan bat egitea hegoaldea eta iparraldean artean. Ni buruan naukan beti posile ginuela hemengo gaztei eman aukera jokatzeko. Ikusten ditugu geho eta gehiago kanpotarrak etortzen diela hemengo taldetan, eta ikusiz inguruan dauzkagun kalitateak izan iparraldean hegoaldea, ni sineste dut guen gaztengan eta uste dut posile dutela maila eman. Hainbat klubetako jokalarirekin ari dira jada elkarlanean. Berez lan ari gara egiten eskolatik, 14 urtetan dauzkagu getxoko batzuk etortzen diena, 15 urtekotan ere getxokoak, ari gara beste klub Txingudi, inguruko klubak, Hernanirekin lan egiten dugu Krabos gure kategorian, entrenatzen duten kategorian, ordizikoak ere, hoiekin, eta ari gara zabaltzen. Horietako bat da Lazkaoko gaztea Usei nazioko torneoan aritzeko aukera ere izan du jada. Egin dutena da doble lizentzia bat, eta orduan nik egiten dutena da Biarritzekin jolastu, eta Biarritzek ez daukanean partidua, egiten dutena da aste hori ordiziara jun, ordiziaren entrenatu eta ero ordizian jolastu. Orduan, egia da ez dituztela jolasten ordizikin partidu iguala Biarritzekin baino, zei prioridad azkenen Biarritzek dauke, baina egia da hemen ikasitakoa ordiziri laguntzen diola eta ordiziri behintzat eskertzen ditela. Jende berriak ikusi ditugu eta lagundu berriak egin ditugu. Eta Valentziako gazte hau ere ari da eurekin Beo taldean. Cuando vienes se llena el estadio. Entrenatzeko maneran eta partidak bizitzeko maneran ezberdintasunak atzematen dituzte gazteek. Y la verdad es que quiero llegar a un nivel alto, así que venirme aquí creo que ha sido la mejor opción. Iparraldeen baita zaleatasuna, frantzi guztin generalean, da futbola bezala, txikitatik jendea rugbin jolasten, rugbiko baloi batekin, orduan zaleatasuna eta rugbik dauken filosofia hori oso ezberdina. 18 urtetik azpikoentzat legeak uzten du lizentzia bikoitza izatea eta beraz, kluben arteko loturak egiteko hegoaldeko jokalariak etortzen dira Biarritzera esperientzia trukaketa izateko, beste esperientzia batzuk ikasteko eta beraien herrietako klubetan aplikatzeko. Biarritz lehenengo taldea ekipo profesional bada eta zu beti ikustezu jendea profesionala izaten tala eta zuri iriste aukera etortzea Biarritzeko kategori inferior eta ikuste aukera zuk altzula horako talde bat iritsi, kiston aukera da. Ematen digu aukera jaot iparraldean eta hegoaldean jokatzeko. Beraz hori zen azkenean helburua, ez ginituen bere klubetik atia nahi, eta nahi duguna da hemen ikasten dutena, hoien launei, ez hoiei bakarrik, hoien launein pasatzea eta zabaltzea. Duela gutxi Miarritzeko Beo eta Euskadiko selekzioko 18 urte zazpiko lagunarteko partida jokatu dute Agileran, partida bat baino gehiago. Lan polita iten da, nahi duguna da, elgar aberastu bat besteare trukatuz, izan formakuntzan, izan prestakuntzan, piskat elgar hasi, ezi eta hasi. Gazteek beren maila erakusteko parada dute, baina hori baino gehiago Beok duela urtebete hasi duen elkarlan honen fruituetako bat da ere euskara errugbi munduan sustatzea.
Aurten, bi aldeetako 12 jokalari euskaraz ari baitira. 8 iparaldekoa eta 4 hegoaldekoa, eta guguen artean sasoi guzia euskaraz mintzatzen ga. Biarritzen bertan euskaraz hitz egiten zekienak, euskaraz hitz egiten hasi direla, eta orduan komunitate oso ondo egin dugu, eta bentaja hoi, nik hasen pentsatzen duen, urte bat hemen frantsesa zehoz ikasiko, baina ematen ez hemen euskaraz hasi dela jendea hitz egiten, ohitu naiz, azkenen ez eta asko ikasi, baina urren gorten ja ikasi behar marko. Metodo berriak ikasten dira, eta gainera euskara mintzatzea hobetu da. Algunas palabras me he aprendido, pero aún me cuesta. Euskadiko selekzioko 26 neska ere etorri berri dira Biarritzera partida bat jokatzera. Eta eskoletako neska mutilekin ere ari dira lanean. Lehendabiziko ikasturtea bete dute jada bilan positiboarekin eta aurrera pausoak ematen jarraitzeko motibatuta. Pascal Irigoyen Ainitze Monjoloseko musikariak Xak izeneko bere bigarren lana plazaratu berri du. Banitzen kantu batzu azken urteetan hola pixkan metatiak. Grabatu jau Aian eta Julen Etxebegirekin, hori Inigo Irazukiren studioan grabatu ginen, beran, eta hori aterat jau Xak izenpean. Eta hori konzertuetarako behitu zazkiguk Paul Couvrer gitarran eta Usue Olaziregi gitarra akustikoan eta ahotsan ere. Duk ere garaian ari nintzen bakarka edo ene izenean eta proiektu hori segida bat emaiteko manera bat. Kontsumo produktu ateranean ene izenean hori 2017an eta bai hor segida bat edo beste bide bat edo bide hortik beste nora bide bat. Diska horretan kantoa japatzen dituk eta hori nahiko pop edo folk estiloan dituk. Eguneroko gauzetaz, ez dakiat, piskat eguneroko gauzetaik abiatutako kantua dituk. Alta Irigoyen beste hainbat proiektuetan ere ari da, tartean Bloin taldearekin, eta berriki bulego musika saria jaso dute. Sarista dunek beti egiten ez ginen bate espero, hasteko begure kasuan alazian ez ginen bate olakoik espero, eta bai, plazer egiten bai. Ekainaren 13an Lasan eskainiko dute azken kontzertua eta ez dira berriz oholtzaratuko beste diska bat atera bitartean. Xak diskari dagokionez, heldu den larun batean, ekainaren 7an, Goierri eskualdean Zaldibin eskainiko dute lehen kontzertua. Biharamunean Pagolan, Tulalaika festan ere ariko dira eta ekainaren 12an Donibane Garazin Lotura Festivalean ere egongo dira. Bien bitartean, Xak taldeko errepika doinuekin doakizue gure agurra, ikusle lagunok, jar arte!